Opa, atzaldeon. Txaldeon. Bueno, izarok aipatu moduen urrengo minututan kulturrondarian transmisioaz edo sozializazioaz hitz egin gau. Zertan hasi baino lehen aurkeztu ingo zaituztet, danok. Niekin dau Juan Carlos Etxegoian, xamar. Irakasle, idazle eta abitua, zango nauke. Arritua. Iñigo Ramírez de Ocariz, irakasleoi eta ikerlaria eta aberra ondo esatuten Mondragon Unibertsitateko ardeslea. Ez, gizki dago, hori da aldeslea. Aldeslea da. Zer da aldeslea? Bueno, ariketa polita jendea, joan deine pizkat, konsultatzen mono izango ditzake defendatzailea. Bale. Baina ikasleen defendatzailea. Bale. Akaitzek Ameriuaga, Labairu Fundaziako herri ondare arduraduna, eta Gurtzan Elordui irakasle da ikerlarixe. Eta bueno, aipatu dute moduen kulturrondarian transmisioaz hitz egin gau, eta ezer baino lehen, galdea botako notzueke hola kulturrondare aipatzen da dien kultura hitz potolue da, gauza asko barne biltzen dauena, bere barruen, orduen galdera botako notzueke hola solasaldixazteko bote prontuen. Zer da kultura edo nola ikusten zuetako bakoitzak zer, ez dakit, zela definituko lauke kultura edo, bueno, hoxe, ez dakit, nahi moduen hasi edo... Bueno, bani hasiko nintzak, ez? Azkenean, galdera ustuz de potologoa zala, ez? Guri gidoian. Ez zela bakarrik zer zan kultura, baizik eta zer zan euskal kultura. Bueno. Eta, karo, bote prontuan erantzutzeko oso galdera zaila da, bai? Eta sarritxan aldi berian konfliktiboa ere, bai, ez? Izan ere, lehenengo eta behin iruditzen jat definitu beharko genukeela zer dan euskal, adjetibo hori, ez? Bigarrena zer dan kultura, eta ondoren zer dan euskal kultura, ez? Eta garbi dagoena da, kasu honetan, kultura zer dan, nik uste dut edanok adostuta daukagun definizio bat izan litekeela, nola komunidade batek edo adierazten ditun, nola baiteko era desberdinak, izan daitezkela materialak edo inmaterialak, baina gure kasuan, kultura hone badauka bereizgarri bat. Bueno, bereizgarriak kultura guztiek ditu, ez da? Baina guriak badauka bat eta da hizkuntza, euskera, ez? Hortarako, zer dan euskal kultura, agian, aldi berian, galdetu beharko genuke zer dan euskaldunen kultura, bai? Ospatzen ari dira Donostin euskal zinema, inguruko, bueno, mintegiak, ez? Karo, zer da euskal zinema? Euskal Herriaren eremugarren barruan egiten diren ekoizpenak? Bai, nire geixo biniko euskal kultura badakit hori azkenien zer da, bertan sortutakoa, hizkuntza jakin baten sortutakoa, bueno. Geixo zan, kulturrondari buruz gabitzen neurrixen, ondare horrek ze barne biltzen dauen, kultura barruan, zer hartzen duen ondare horren barruan, ze transmisio hori aipatzen duenez, zer sozializatu eta zer transmitiru guru, zer da kultura horrek barne bilduko laukena, hori zan apurruan nire asmua edo. Bai, ados nago horrekin, zer da euskal kulturrondarea. Ez que, gauden nola betxe, ez da beda horren barruan sartuta, ez? Nik neko nuke, eta honekin bukatuko nuke, ez? Bera definizioa, nahiko ez da baidagarria dela, eta konfliktiboa, eta horren arabera, iritsi desberdinak egon litezkila zer dan euskal kultura ondarea eta zerrez, bai? Eta nik nola betxe marko hori jartzearen, besterik gabe. Gero, nola dirazten dan, zela batipate tradizioaz eta oituraz hitz egingo dugun, ikusiko dugu euskal kultur edo ondare horren adierazpenetako bat, diela gure oiturak.
ikusiko dugu, ohitura horrek era desberdinetan adierazten diela. Takit, zerbait gehitzeko edo, dauketzuen, zerbait esatzeko? Bueno, guk, ez dakit, euskal kultura esaten dugunean, guk Labairun bertan herri ondarea erabiltzen dugu, batzuetan, ez dakit, izena bere modu zabalean esateko, ez da baidatan esazteko. Edo zein kasuten, guk gure kasuan, claro, herriaren arabera eta pertsonaren arabera bere oso modu desberdinetan bizi da. Ze, claro, herri bakotzeko errealidadea bere zano desberdine da. Orduan, hemen gaur ikusi dugu zen gauza batzuk ez alderatute, beste batzuk igual beste errealidade bat bizi dugu, ez da. Eta, bueno, bakotzak bereari, gure kasuan, nik bai lotzen dut lehendik jatorkun tradizio bategaz, horrek ez dago esan gure tradizio hori aldatzen ez danik, eta ikusi dugu aldatzen doala, eta etengabe aldatzen joango da, baina nik bai lotzen dut gure aurreko belaunaldietatik jaso dugun zerbaitegaz. Eta badakit, kasu batzuetan hori bizi berritu egiten dela, beste batzuetan birsortu egiten dela, beste batzuetan asmatu egiten dela, ze, horrera askotako zerak dagoz, ez da? Baina nik bai lotuko neuke gure aurreko tradizio bategaz. Nik uste goiz osoan zehar, aipatu izan da zerten tradizioa eta zen den kultura, ez? Nik beti simple aldera jotzen dut gauzako beki ulertzeko nire maila olakoa da eta eskatzen duena da, ez? Euskal kultura zer den? Euskaldunok egiten dugun kultura. Garaian garaikoa. Horixe da. Simpleki erranik eta uste dut ulertzeko maneran, ez? Legia, garaian garaiko egiten den kultura da. Paleolitikotik hasita edo neolitikotik edo igual da, ez? Momentu batean. Eta tradizioa zer da? Tradizioa da momentu bateko argazkia. Lehenago etzen nola, eta ondoren ere ez da izanen nola. Hemen tradizioa dena da aldakortasuna. Eta nik uste hori dela batez ere transmititu behar diagula urrengo belaunaldien, ez? Ez izan beldur, hartu dagoena eta egin horrekin nahi duzuena. Horregatik nik uste hain zuzen gako hori da ekarri gaituena 21. mendera. Beste ez da ulertzen. Gara 4, goizean 6. Gara 4 eta gaizki konpontzen gara elkarrekin. Nola da posible herri txikio honek iraun izana, bizirik. Jakin izan dugulakoz moldatzen garaian garaikoa. Eta simplea horrein ikan. Tradizioa zer da? Tradizioa da, ukitu zein den, tradizioa deitzen dena sortu zenean, etzen tradizioa, zen garaiko kultura. Nik uste hori transmititu behar dugula zen astenaz, hemendik 4 urtetara gonen gara diskutitzen zer den euskal kultura. Hene ustetan, ez? Kultura, definizio asko egon daitezke, segonetan orkaitz egiten duen, da, bai. Nik gaur entzun dudan definizioetatik, igual gukei gustatu zaidana, Mari Carmenek esan du bizimodua, dela ez, nola hola bizi dugu gure inguruan dagoena, transmititzen dugu nola baite gure egiteko moduak, gure kantatzeko moduak, gure literatura egiteko moduak, gure hori esaten dudanean, eramaten gaitu, etengabean aldatzen den zerbaitetara. Ze gure adienak ez dira gure aikila momanak, eta gure seme alabenak ez dira gureak. Orduan azkenean, argazki bat egiten dugu, eta euskal kultura momentu honetan hau da, hau da bere aldakortasun guztiarekin, gaur ikusi dugu esateaterako, euskal kulturan, hori ez, natura ere ezartzen dela, eta natura nola tratatzen dugun, eta natura nola tratatzen dugun ere kulturala dela,
Eta hori aspaldi egiten dugu modu bati buruz hitz egin zaigu gaur, ez? Eta baita, ez dakit queer munduan daukagun euskal kultura ere, ez? Orduan, etengabean aldatzen den zerbait, dibertsua dara, berez, bai, eta guk bakoitza daukagu gure argazkia, baina kultura asko daude aldi berean, elkarrekin bizienak, bai? Euskal kultura zer den oraindik zailagoa iruditzen zait, galdera, bai? Ze hor ja mugak ipini behar dira. Zer dan euskal kultura eta zer ez dan euskal kultura. Eta hor bakoitzak badaukagu gure ikuspegia, malgutasun mota bat, bai, batzuek zartuko lukete eta beste batzuek esango lukete hori ez dela euskal kultura, bai? Beraz, zaila da definitzea benetan zer den bai kultura eta bai euskal kultura. Baina bizimodua hitzak nik uste dut biltzen dituela danak, ez? Azkenean da nola tratatzen dugun natura eta nola tratatzen dugun literatura eta nola tratatzen dugun gure hizkuntza bera. Bale. Ez hori izan apurat markua edo, hasierako marku hori jartzeko. Zelan be, onartu daigun kulturan adierazle nagusi izena gure kasuen mintzat hizkuntza da. Horrekin batera eta ohituratara sartuta, kontuen hartuta nik abenidatzi daukete, ohitura garenaren errepresentazio simboliko diren heinean, munduan izateko modu jakin bat eta munduare begiratzeko ikuspegi konpartitu bat ematen digute. Orduan, euskal ondare kulturala hartuta multzo moduan, ohiturei ze pixu emuten zazue horren barruen. Ze garrantzi. Dauko edo ez dauko edo... Ez dakit ulertu ban galdera. Bai? Bai. Bale. Ni bai, nahi bali mauzuen, ni... Bai. Hombre, ohitura marko bada. Ohiturak ematen dugu marko bat. Jarraitzeko da hausteko. Bai, niretzako hori da ohitura. Badu garrantzia, momentu honetan balio badit. Balio badit, nire identia garatzeko, nire gogoak azitzeko, eta barra. Eta ez badu, alboratu behar duan gauzako da. Ohitura, zan nahi dut, ohitura asko daude, hor dauzkagu zezen plazetan ohitura bada. Bai? Balio digu, hori norbeak egin behar du eta ez, balio dion, gaur garatu nahi duen kultura hortan, edo ez. Bai? Orduan, ohiturak du garrantzia zentzotkan, nire itziz, ematen dizu marko bat zure adierazpenerako, bai? Baina markoak hain zuzen ere daude, edo jarraitzeko edo apurtzeko. Hoiek ere. Edo aldatzeko. Aldatzeko, hausten dienean nolabait zalantzan jartzen ari dira, etengabean zalantzan ari gara ipintzen gure tradizioa. Ezke, ala ezpada, ez dugu tradiziorik egiten. Ze tradizioa, berez, ez da betikoa. Tradizioa da, oraingo tradizioa, dakigun neurrian, gure urasoei jarraitua jamomari gehienez ere, hori da gure nolabait historia, tradizio historia, bai? Edo liburuetan irakurtzen duguna, bai? Zeri deitzen diogu gure itxura eta zeri ez, neurri handi batean aukeratzen dugun zerbait da. Bai? Ze guk euskal ohituratzat jarriko dugu neurri handi batean, guk euskal identitatetzat euki nahi dugun hortan. Bai? Horren, bueno, ohitura hori da, marko bat apurtzekoa, ala nire itziz, jarraitzekoa komeni bat zaigu. Bai, ez, garbi dago, berak esaten duenaren hildotik, ohiturak ez direla estatikoak izaten, ez? Baizik eta dinamikoak, batipat gaur egun, eta aldi berean polemikoak, ez? Eta ni Gipuzkoatik nator, eta Gipuzkoan badago ohitura bat,
hainbat herritan ospatzen direnak eta dira alardeak, bai? Eta alardearen baitan, danok abiatzen gara, ohitura bat jarraitzen dugula, baina denok ez dugula berdin pentsatzen ohitura horretaz, ez? Eta hor, komunidadean bertan, identitate desberdinak agertzen dira, bai? Batzuk erabatekoak, beste batzuk beste bat. Eta garbi dagoena da, saiatzen garela konsensuak topatzen, nolabaiteko adierazpen ezberdin horiek batzeko. Ez da beti lortzen, ni pixkat aurrerago junda, ni Antzolatik ganator, Antzolan ospatzen da alarde bat, eta konsensuaren bidez, gai izan gara, nolabait ohiturari indarra emuteko. Prozesu luzea izan da, baina merezi izan du. Beste toki batzutan, jarraitzen dute nolabaiteko polemizatzen. Ohitura hori nola interpretatu beharko litzatekien. Eta orduan, esaten duguna, ez? Gaur egun, argi dagoena da, eta gu bintzat ondori hori atera dugu gure herritxik, ohiturak ez dira ulertu behar zerbait estatiko bezala, gizartearekin aldatzen joaten direla, izaerak aldatzen joaten direlako, eta belaunaldi berriak erakarri nahi baldin baditzu horrelako ohituretara, konsensuatu egin behar ditugula nolabait bakoitzaren iritziak. Eta hortikan aterako da denok kakotxartean adostutako ohitura berri bat. Ez duena esan nahi, ohitura hori hankaz gora jarriko dugunik, baizik eta garaiko ikutuak eginaz, posible da, nolabait, kaso honetan, tradizio berriztu horrekin jarraitzea. Baita injustu, ohiturak bizi berritziak ematen dugu aukera euskarantzat espazio berriak irabazteko aukerarik emoten dau, eta etortzak gaburura, esaterako iruinkokoak edo libertimentuak, eta holako esperientziak nun lehengo ohiturak eguneratu dien, gaurkotu dien, da horrek ez dakit, emoten dauen aukera edo ez, euskarantzat espazio batetik transmisioa bermatzea da espazio berriak irabaztea, ez dakit. Nik uste dut baiet. Argi dau eta ganera holango guneak bere behar dire eta lehengora nator berriro herri bakotzeko errealidadea bere desberdine da. Baina euskeratik sortzen diren ohitura horretan, jakine, hor gero, igual nik bereiztuko neuke zelan bizi dugun erdaldunak direnak eta euskaldunak direnak. Erdaldunak esan gure dut euskerarik hitz egiten ez da benak, ze horrek batzuetan igual lokiko dabe horra hurbiltzeko modu bet, eta besterik espada modu simbolikoan, ez da, igual dantza talde baten sartut, edo ez dakit, edo iparraldera joan da, ez dakit, pastoralean euskeraz plazara urteteko, naiz eta gero behar bada pastoral hori eta horra besten dauzen batzuk frantsesez baino ez da behin hitz egiten eta frantsesez antolatzen da pastoral hori, baina behintzat badaukie horra hurbiltzeko modu bete. Gero euskaldunentzako beste modu betera bizi da, ez da? Edo zein kasuten bere, euskaldunok garonantzako bere, bada, igual, lehen arlo akademikoa agertu da hor, ez da? Euskera hizkuntza akademiko horretan lotze arrisku hori, baina nik uste dut gazte batzuentzako bere badagoela gaur egun, euskera eskolagaz lotzen dabela bakarrik. Eta orduan, holango ohituretan eta holango eskolaz kanpo era honetako ohiturak eta sortu eskero, eta gune horrek sortu eskero, eurentzako bere bada, euskerara hurbiltzeko beste modu bet, eta ikusteko ez dala hori bakarrik. Eta ondo pasatzeko aukera dauela, eta norbera protagonista sentitzeko aukera dauela. Nik uste dut hori dana, honen bidez lortu lehikela. Xamar Zuka, behin ezauztasun libertimentuei buruz da, sekulako esperientzia iruditzak atzula? Azken 20 urte hauetan, probableeki, eta kontutan hartuz, hasiera nolako izan zen, ez? Azken finean, Antion Lukuk
planteatu zuen, bere ikerketen ondorioz, planteatu zuen Donibane Garaziko Institutuan. Zituen ikaslekin hori egitea. Eta gelako ariketa batetik pasatu zen karrikara, Donibane Garazira, eta geroztik, pentsa, baita Iruñan egiten dugu. Izugarrizkoa. Eta han garbi dago, batzutan ahaztu egiten du, aipatu duzu, akaitzak eta horregatik ebartu nahi ez. Askotan ahaztu egiten dugu, edo jakintzat ematen dugu, baina ahaztu egiten zaigu, hizkuntza galtzen ari dela. Herri hau desagertzen ari dela. Politika bat endozida dagolako, eta ez dago reakzio zinez serio horren kontra. Hizkuntza dago, ez da ofizial inunez, ez dut ulertzen zeatik tematzen da jendea esanez, hemen ofiziala dela. Espainola bezain ofiziala ez, hori garbi dago, edo zen epailek esplikatzen dizu errezki. Horan, zer gertatzen da, euskaraz egiten den guztia, bada espazio bat hizkuntza egiteko. Iparraldean, Antionek berak komentatzen zidan, ez? Apuntatzen denean, galbidea izan da, azken 30 urte hauetan, izigarria, dramatikoa, Iparraldean. Absolutoki. Bersolari eskoletan dabiltzenak, horiek aritzen dira euskaraz. Eta libertimendoan sartzen direnak montatzea, egitera, aritzen dira euskaraz. Ez da posible besterik egitea, emaitza hori emateko. Galdera da, betikoa, zer egiten ari dira? Ikusgarri bat, show bat turisten dako, edo zinez bizitzen duten zerbait den. Eta hor dago diferentzia, ez? Show bat baldin bada, egiten dugu frantzesez beti, baina taula gainean ikasiko ditu bersoak ongi, edo zinez bizi dira, eta gainera inauteri dira, libertimendua da, transgresio bat da. Sartuko dira honekin, arekin, kritikatuko dugu hau, eta bertzea tangoa. Eta orduan, euskarari irabazten zaio, hizkuntzari irabazten zaio espazio bat da. Bueno, bai, baina libertimentuen inguruan ikertzen dugu guk, Gazteahotzak proiektuan, unibertsitatean, aizpeak ere kontatu dizue, apur bat. Eta, hortan ari nintzen, tradizio bat, libertimentua bezalako tradizio bat, zergatik balio dio gazteari, ze azkenean, gaztea da, hemen, guk gure ikerketan lantzen duguna bereziki, ez da. Zergatik balio dio libertimentuak, ez da ez dio balio nire aitari bezala hiriprobak. 100% bizi ginen gu hiriprobetan. 100%. Gaur egun ez dute ia baliorik eta ez dute arrakastarik eta dagoen gutxia ere agortzen ari da zerbait da, berez gure ez digulako balioia eredu horrek, gure zarrentzat guztiz egunerokoan kultur da zena eta ganera euskaraz ari zienak 100%, ez? Libertimentuak balio du, hain zuzen ere, ematen dituelako gazte batek behar dituen klabeak. Bai? Libertimentua da transgresioa, libertimentua da errituala, eta erritualak ematen dizu eskema bat, beti errepikatzen dena, beraz jakingo duzuna aurrengo urtean ere hor egongo zaela, libertimentuak aizpeak oso azaldu bezala komunitatea da, harremantzare batzuk sortzen ditu, bai? Harremantzareak dira ezinbestekoak hizkuntza bat erabiltzeko, euskara edo edozein hizkuntza, bai? Libertimentuak ematen dizu momentu bat, nolabait, baimena ematen dizuna, zuk sinisten duzuna, edo nahi duzuna, edo kritikatu nahi duzuna esateko. Tradizioa beti da zentzuzkoa, zuri balio baldin badizu, momentu bat jakin batean, kasu honetan, libertimentuaren kasuan izan daitezke auzi politikoak, auzi kulturalak, sozialak, globalak zein lokalak, osea, mota guztietako auziak
plazaratzen dira libertimentu batean, genero kontuak eta bar. Benetan, zer du garrantzia, gauza horiek plazaratu alitzateak, horrek du garantzia. Non eta ze markotan egingo dudan, tradizioak ematen bali bait, marko bat, esate baterako libertimentua, baduela festa, baduela parodia, baduela dantza, ematen bali bait olako marko bat, baliagarria zait. Hiri probak, badira, testuinguru bat, ez dira baliagarria gaur egun, eta gortzen ari dira. Natura, apur bat, gure oraingo sinismenekin ez doazelako bat. Bai? Orduan ohitura da hori, erabiltzen dugun marko bat, beti ere balio bazaigu. Orduen ze ondorio estatu behar da, eta berriro kultura bere multzo zuen hartzen dut. Hizkuntza barne, da dena. Transmisio bat bermatzeko, garai baten, kulturan sozializazioa, ondare kulturalan sozializazioa, transmisioa mutesan familian, gertuko hori gaur egungo gizartien desagertu da. Hau da, ondorioz, horren transmisioa bermatzeko eguneratu inbiar die, euskal ohitura da, euskal kultura orokorrian eguneratu berriztatu inbiar da, gainontzean hilda dau, ez dakit, galdera moduen botatzen du, nola ikusten duzuen hori, aipatu duzun bidetik, Bueno, kasu honetan, lehengo bidetikan eta euskerari bere nola baitxeko garrantzi xenguna izan. Argi dagoena da, tradizio batekin jarraitzeko edo bizi berritzeko edo eraldatzeko komunitateen adostasuna behar dela, bai? Tradizioa transmititzeko eragile askoren biharra dago, ez? Zuk aipatu duzun bezala, normalian hezkuntza formala, ez? Izan da horren bideratzaile demagun garrantzitsuenetakoa azkenen urtetan, familietan, neurri batean, ere bai, herri txikitan batipat, bai? Eta gero, zesanik ez, gero eta pixo handia dauka, hezkuntza ez formalak edo informalak, eta karo, hori ere espaldi modu ondo lotzen, bai? Transmisio horrek nola baitxeko akatzak izango ditu, ez? Eta hortarako ezinbestian elkarrekintza bat beharko litzake, eragileen arteko elkarrekintza bat, ez? Badakitxo hori ezati arreza dela, baina gero martxan jartzea zaila, ez? Gu geu esperientziaz gauza batzuk martxan jarri ditu eta emaitzak onak eman ditu, besteak beste, balen aipatu dut, Antzolako alardearena. Eraldaketa sakon bat izan duena, baina eraldaketa hori ez da gauzatu egun batetik bestera, prozesu luze baten ondorixoz izan da, eta herritarren parte hartzaileekin, partido politikoen parte hartzaileekin, bai? Guzti hori ondo planifikatu ezkero, eta lidergo bat egon ezkero, importantia da lidergo bat norbaitek hartzia, bai? Hainbeste eragileen artean bestela zaila izaten da bukara eristea, lidergo bat hartu ezkero, talderen batek edo norbaitek, posible da, kaso honetan, horrelako proiektuak bideratzea eta konsensuatzea. Bai? Esan nahi dut, esperientziatikan bizi izan dudalako nik nire aldetikan, ez? Kaso honetan, gure nola baiteko, ni herri txiki batekoa naiz, da hori behitortu behar dut, igual, bentaja badala, 2000 bizilagun ditxuelako Antzola, unerako eta txarrerako, bai? Igual, errezo izan dela prozesu hori, baina argi dagoena da, ezinbestean elkarrentzuketa bat mai gaineratu behar dugula horrelako gai eta aurre egiteko. Tradizioa hitz egiten ari naiz, kultura ondare hitz egiten ari naiz, baina beste arlo sozialetako gehi bati buruz berdin hitzen nuke, ez? Horregatik behar beharrezkoa da
gutxiek hitz egiten duzun horrekin hitz egitea, mei baten jartzea, verbalizatzea, eta beti dago feeling bat. Feeling bat, horri tirain, eta egun batetik bestera, egoten da eraldaketa bat, egoten da biziberritze bat, bai? Eta biziberritze hori konsensuatzen da, batak zein besteak gauza batzuk alde bateala eta. Zuzeu, helburu batzukin zoaz, baina garbi daukazu, negoziatu behar duzula, eta negoziazio horretan, gauza batzuk pentsatzen dituzunak alde bateala behar dituzula konsensu hori lortu behar izateko. Bane pixka teorizatzen ari naizen hori, edo prozesua agertzen, edo adierazten ari naizen hortan, nabil visualizatzen edo verbalizatzen gu geuk zer egin ginoan, gure tradizio bat, lehendikan zetorren, 19. mendetik zetorren tradizio bat, eguneratzeko. Eta hor, generotik, kulturartekotasunetik, gauza askotik landu ginutzen, eta gai horren bueltan, esan dakoa, erabaki batzuk hartu ziren, eta gaur egun, badukagu urtero ospatzen den tradizio bat, konsensu hautan neurri batian, baina aldi berian konturatzen gara sarri elikatu beharrekoa. Hau da, belaunaldi berrixak datoz, belaunaldi horiek integratu nahi dituzu ohitura hortara, eta, karo, pedagogia bandola betxe markatu behar duzu, jende berri hori, zure ohitura horrekin, edo herriko ohitura horrekin, edo tradizioarekin bat egiteko, ez? Eta, hortarako, nola itxen da hori? Nola itxen da hori? Hori, kaso honetan, besteak beste, publikazioak eginez, oindala gutxi komik bat kaleratu dugu, alardean inguruko komik bat, nola bez jende gazteak, nera bezaroan daudenak, joan daitxezen pixkatu lertzen, zer, ekarri dizut geroko, ekarri dizute komikia, igual erakutzi ere ingo dut, hola pixkate jendiek ikusteko baita ere zer egin dugun, badago, ez? Hau da, komika, ez? Eta, helburua zein da, pedagogikoa, ez? Helburua da, daukagu tradizio bat herrian, kilikolo ibiltzen dana noiz behinka, baina zar berritu egin behar izaten dana, sarri, belaunaldi berriak erakartzeko. Hortarako zer egiten ditugu, estrategia desberdinak. Nera bezaroari begira eta gaztetxoei begira, batez ere gero eskoletan eta landu ahal izateko, egin dugu komik bat. Gero, eskolako klostroarekin hitz egin dugu, honen bitxartez, herriko seme-alabak joan daitzezen, tradizio horretaz, komik horren azaltzen dien testuak eta aztertzen, eta nera bezaroak irakurtzen duenean, baita ere joan den tradizio horri marko bat jartzen. Horrelako ekintzak egin ezkero joaten zara, mantentzen nola baitz pilpilean tradizio hori, eta jende berria erakartzen. Guzti hori... Ez galtzen usten beinipein. Beinipein, eta bizi berritzen, nola baitz, ez estatikoa mantentzen, behizik eta beti, aldaketarako eta prestatasuna izaten. Bere muina, beinipein ez galtzen. Hori ere importantia da. Herritartasuna, kulturartekotasuna, badaude printzipio batzuk, ezin ditugunak iaia negoziatu. Ez da gitzola ondo esan da dagoen, baina printzipio batzuk sustraitakoak mantendu behar ditugu. Naiz da igual alderdi koreografikoa demagun aldatzen joan. Eta sarritxan koreografia aldatuta, jende bat asetzen duzu, baina muina mantentzen duzu. Adibidez, Bergan, San Martinak pasatu dira. Eta San Martinetan ospatzen dira urtero tanborradak. Kontua da nik ez dakitxe herri honetan, jendeari aspaldi honetan tanborra joten ikusten dut asko, ez?
Eta esaten duzu, zer dakartasun daukan tanborra jotia. Bueno, Bergan aurten mugatu egin dute tanborren taldiak, jende gazte pila bat, barkatu, izen emun duelako. Bai? Osea, tradizio batek, danborra jotiak, Bergan, sekulako erakartasuna dauka Bergako gaztien artean. Esaten zuz, ostras. Zer kuadrian elkartzen dielako, gero afari bat egoten dalako, gero juerga egoten dalako. Ikusten duzu, tradizio hori, bere horretan, zeintzen badugu, alderdi koreografikoa, ondo dago, ez? Baduka beste, txamponaren beste alderdia, San Martin Jaixak, eta tanboradakin batera, ospatzen zen, San Martin martiruaren antzespena. Ez? Aldi berian, tanborran. Horten ez da ospatu. Zergetikan, antzespen horrek, badauzkalako ikutu religiosoak, pixkat anakronikoak, eta ez da ospatu. Beraz, potentziatu dugu tradizio bat, beste baten okerrerako. Kontua da, euskera, astu ingara euskerarekin, bestakitxe. Tanborra da, kuadrilla artean, hizkuntza erabiltzen da. Baina zergetikan ez dugu aprobetxatzen hori euskeraren presentzia nabarmentzeko, ez? Edo samartzialetan, edo beste jain batzutan. Adibidez, Bergan samartzialetan, itzelezko indarra hartu duen erromeria bada, jende gazte pila batek parte hartzen du. Hizkuntzetan ez dakitxe. Baina zergetikan ez dugu aprobetxatzen bera, ez? Euskeraren presentzia nabarmentzeko eta indartzeko, posible da, elkartzea, hitz egitea eta aurrera eramatea. Akaitze, nola ikusten duzu edo baukatzu zera? Bueno, hainbeste gauza aipatu dugu alde batetik, eguneratze kontu hori edo aipatu duzu, eta nik uste dut ohitura batzuetan hori kasureko berez emoten dela, eta ganera modu naturalean eta mile adibidei minileik ez baia lekitxoko antzarrak, ez da? Berez joan da aldatzen, antzarrak bizirik egotetik, antzarrak hilda egotera, gaur egun antzarrak barik gomasko ez dakizer batzuk izatera, eta bere horretan jarraitzen dago ohiturak, aldaketa horrek berez horrez dago eragiten, ez da? Edo beste adibide bat iminileike, ez dakit, Mundakako, nik Bizkaiko adibideak ezagutzen dodaz gehiago, baina Mundakako inauterietan kasureko, oindala 40 urtera arte, atorrak bakarrik egozan. Gizonezkoen figura hori baino ez egoan. Orduan momentu baten, eurak, herriko gazteak eurak, erabaki eben, andrak esan gure dut, neskak erabaki eben, zu eta zer gertatzen da, inauterietan gizonezkoak baino ezin dabe parte hartu, guk, eta asmatu egin eben, figura barri bet. Orduan, batzuetan hori, eta gaur eguneko neska gazteentzat, hori da betikoa, ez da, lamia figura hori, eurentzako da betiko kontu bat, naiz eta berez 40 urteko tradizioa baino ez daukan, ez da? Baina, eguneratze hori leku askotan berez dator eta ez dago arazorik sortzen. Gero, zuk aipatu duzu beste gauza bat eta da, gaur egun, eta nik horrekaz badekote kezka apurbet, eta da gaur egun, kristau kutsua daukan guztia, kendu egiten dugu, ez da? Eta gaur egun Santageda besten urteten da behumeak, baina Santagedarik ez dago. Santagedaren aipamenik bere ez da egiten ja. Eta ondo ikusten dut, ganera gizartearen behar izanak eta gizartearen pentsamoldeak eta horretara doaz, eta nik hori ondo ikusten dut. Baina moten dauz lastima apurbet, ze adibidez, gure tradizioan badagoz, Santageda eskean erabilten izan diren koplazar pilo bat, ezetariko kutsu erligiosorik ez daukienak, Santaren aipamenik ez dagoenik, ganera natura gazlotute, orgoi-argoian lizarra, izarra, ari begira lizarra, etxe honetako nagusi jaunak, urregorrizko bizarra. Etorri atana, adibidez, ez da? Eta zer gertatzen da,
horrek koplazar horrek ez dire gaur egune, ezin dire erabili gaur egun? Ja, zar kutsu hori, edo ez dakitan zar, bueno, nik uste dut kristau kutsu horregaz baztertu dugun guztiagaz, eta gero zer gertatzen da, urteten da pirritzek eta porrotzek egiten da bene berzinoa, eta gaur egun eskola guztietan hori bakarrik abestuten da. Eta gure aberastasun guztia eta gure egon diren mila eratako koplak herri bakotzean desberdinak, guzti hori estandarizatu egiten da, eta zeo zelan gure aberastasuna bere galdu egiten dugu. Orduan, niri horrek emoten dauzte pena apurbet, badakite, bueno, holan dala, eta ez dakite, suposatzen dut igual, behar bada, Gipuzkoan eta bertsolariekaz eta bestuten joaten direla, igual mantenduko dala gehiago, hemen Bizkaian, berritzun eta holan bere, bai, ez da, ondinoera horretako koplak mantentzen dire, bai, nik ikusten dut, nire inguruko eskoletan, ja, kanta bakarra dau. Eta lurra esnatu zaitez, eta ez dakizeo, emoten dago, gerota bizimodu urbanitagoa dekogula, gerota iriko bizimodua, bueno, lehen Jakobak ondo azaldu dau, baina ostera, gure ohituretan emoten dago, egin behar dugula salto, barriro, gure ez dakite nongo, eta emoten dauzta apurbet, bueno, ez dakit, pena apurbet emoten dauzta. Zaila horreka hori bilatzia, ez da, biziberritzia, dakarren peaje hori, kendu bierra lehen... Emoten daue gerota, dana izan behar dela, gerota estandarizatuagoa dela, ez dakit. Bueno, aprobetxau daigune gure aberastasuna bere. Ze badekogu, ezke dana ez da horretara mugatzen, bueno, kristau kutsu hori kendu gure dugu, ederto, baina badekogu, gure tradizioan badekogu erabilteko moduko koplak adibidez, ez da? Bueno, adibide inusente bat imintiarren, baina... Horrek ekartzen du beste gai bat, eta da alde batetik dago ikerlarien lana, zuenak, egiten den lan, ikerketa Universidade Mailan eta ikerketa osoenak daude gure kulturai buruz. Zen euskara atxiki den tokietan ere kultura askotan ez da transmititu, eta ez da ongi ezagutzen. Hor dago izugarrizko aldea, ez? Hain zuzen, gero egin behar dena da material horrekin divulgazio lanak egitea. Prezizki niri tokatu zaidana irakasle gisa. Irakasle gisa, dik klasean 20 urtez aurrekin eta gero nagusiekin behar nuen material bat. Baina lehenbiziko jakin behar dugu nolakoa zen gure kultura. Ez dugula ongi ezagutzen. Eta ezagutzen baldin bada bakarrik da Universidade Mailan tesi doktoralak, publikatzen ez diren tesi doktoralak, ezagutzen ez direnak, eta badire izugarri interesanteak, interesgarriak. Hartu hori eta guazen txikitzera zentzu positiboan, alegia. Ideia oso interesantea da, ze autorekin ibilida ez du import, baina hau importantea da, eta guazen ezagutaraztera. Ez dago euskal kurrikulunik, ez dago irakasle formakuntza seriorik gure kulturan, eta gauden bezala. Eta hori da, etengabeko aldaketa batean daude, biziri dauden kulturak. Baina kontua da, jakitea, etengabeko hartu eman hortan, galdera da, baztertzen duguna txarra zen? Edo orain hartu duguna hobea zen, hobea da, baztertu duguna baino? Eta hortarako ezagutu behar da. Ni bukaran gaia badu proposamen bat egiteko. Batoko nazmoa, esateko, lehen ezaztazu. Etxeko lan nagoian. Aurtzane, zerbait buruz? Ez dakit ezkia galdera galdu dut, Zapura transmisioa ez da, genbiltzen, ipatu ditu hori ejempluak, nola alardia ez. Ni izan galdea, apurat, oiturak edo kulturrondarea orokorrian transmititzeko derrigorrez gaurkotuz fan behar dan, eta derrigorrez gaurkotu behar baldin bada zer galtzen da, ratzian. Eta hola ez baldin bada nola transmitibulik gainontzian. Gaur egungo gizartean, baki galdera asko dira gauza bakarrien, ez dakit erantzun bakarra dauko, baina horren inguruan. Hombre, transmisioa esagutarazi behar da, zalantzarik gabe.
Hombre, transmisio zera ez, indartsuena, sendoena, etxeko transmisioa da. Eta nahi dut zuk, bizi duzunean zure egunerokoan, bai etxean eta bai zure inguruan, bai kultura bat, eta berezko badaukazu, ez dakit ez, bai nauteria ospatzia, berezko badaukazu zure herrikoa balin bada, zure zeran, pues hori, berezko transmisio hori horrek garrantzia handia du, bai, ze azkenean ez duzu ez esforzatzen, bai, osea, bada, gero goi mailako zera testuinguru batzuetan, eskola mundua izan daitekena, edo unibertsitate mundua, edo hor egiten den transmisioa, unibertsitate mailan nik esango nuke gehiago dela kulturaren inguruko gogoeta bat. Transmisioa baino, da gogoeta bat egitea kultura baten inguruan ez, osea, hori dela gure lekua, gure gogoeta izan behar da, ez horren beste transmititu, suposatzen da, eskola munduan edo familia munduan, transmititzen direla gehiago ohitura arruntak, bai? Nator zurekin esaten zunean, guk alegin gehiago egin beharko genukela gauzak dibulgatzeko, bai? Aitortu behar dizut, askotan denbora kontua ere badela, osea, esan nahi dut. Hemen, esate baterako, divulgazio lan bat egiten ari gara, bai? Baina zaila zaigu egun oso bat hemen egotea, nahizetan nik osatu dudan izugarri. Osea, baina etxean noanen, igual goizeko ordu batak arte honen bako nahi zimeiak erantzuten. Bai? Osea, nahi dut, badaukagula bebai sistema bat, apur bat, egiturazko arazo bat ere badagoela unibertsitatean zentzu hortan. Eta da, orain badirudi gauzak aldatzen doazela, ela espero, bai, ze argi dagoena da unibertsitateak duen funtzio garrantzitsu bat da hor sortzen den jakintza gizartari pasatzea modu ulergarri batean. Eta askotan ez dugu denbora nahiko hartzen unibertsitateak berak, instituzioak, bai, eta ez horren beste guk, bai, ez du hartzen kontuan eta baloratzen hori. Gauzak aldatzen doazela ematen du, ez dakit aldatuko diren benetan, baina transmisioa berez, nire ustez, beste maila batzuetan, sendoagoa delako, ez da, benetan garrantzitsuagoa delako, bai? Nik etxetik jasotzen dudana, eta jasotzen dudan ohitura, bai? Baskozaz gehiago sartzen da nire egunerokoan, sinisten dut eta urrengoan ere seme alabei ere transmititzen diet, gustoko badut. Esan dudan bezala nire aita probazale amorratua zen, eta nik amorratzen ditut. Bai, osea, baina hori ez, askotan pilota ateatzen dugula kanpotik, bai, eta gure ardura ere bada. Guraso bezala, edo lagun, edo herritar moduan. Herri bezala, bai, hain zuzen ere lantzeko gaiak eta sustatzeko gauzak, eta hori ez. Eta erresa da, instituzioei pasatzia pilota beti. Ez dut esaten horiek ez dutenik ardura, baina ezagun nuke guk herri bezala, bai, eta herri esaten dugunean dira norbanako, zein zera, badaukagula ardura bat, bai, hor gauza horiek, kopla zarri interesgarri horiek, ezabaltzeko edo hori ez. Eta askotan ez dugu hartzen ardura hori. Baita bat ez bi ikusita, gaur egun osoen ikusi da moduen, ohiturek daukien betetzen dauzen, da errituek betetzen dauzen funtzio soziala, komunitatea egituratzeko, gure kasuan euskerantzat lehio berritxak zabaltzeko, guzti hori kontuen hartuta, transmisio hori modu batera o bestera alegintzia transmisio, horretan gabiz taupan, da garrantzitsua dela hori gure otesan. Hombre, guztiz, garrantzitsua. Barkamenarekin, baina nik uste hor arazoa da, ez dagoela politika orokor bat. Ez da ja bakarrik universitatea, nik uste txukun naritzen dela oroar.
Baina gero jakintzak mailak ditu. Eta ez dago politika bat. Edo zein herrik dauka politika bat bere burua ezagutarazteko. Eta ez du zeratik izan behar bakarrik irakaskuntza. Dokumentalak, seriak, historiak, liburuak, maila desberdinetakoak, eta bar. Ikusten dituzu espainolak, eta hartzen dute los reyes katolikos, hori, argazkitan agertzen zirenak, eta egiten dizute serie bat. Detaile bat, ezagutzen dira errege katolikoen retratuak, eta biak ere itxusia morratuak ziren. Serie egiterakoan aukeratu dituzte oso jende... Guapua. Hore, karo. Ez du importe, baina, bueno, gainera ziren jatorrak eta ederrak. Bere mitoak, haien mitoak lantzen eta transmititzen dute eta etengabe. Eta hemen, ez gaude, esperientziaz badakit egiten duzula zerbait, eta zenbat kosta egiten du zabaltzea. Behin egin ezkero ere. Egina da hor duzu hartu, doaini da. Eta, ez, baina hau, bakizu, zure ikuspegia, bale? Bueno, zorionez edo zelan be, ez edako ez etorreka ez dakit nola, mitoa da lehen behipatu da, hor sortu da, bueno, interes badau herritarren artien, da, bueno, en fin. Ni denbora ikustenen bilen, ze oinarte bilenaz denbora kontrolatzen, da berroi niri fami jaten. Berez bukarara eltzerago ez, aurrez, ez dakit, aprobetxako daukenik, lau eminentzia honek amende honda, galdean bat editxeko, ez dakit norbaitek galdean bat edo nori itxeko gogorik edo interesi daukon, edo... Nik igual ere hitzen mun horretia. Ez dakit, ontsa pasoko zu. Batez, bat baino gisa. Ez que mikro bandi dauket da bestia kaso itxarok... Hau berau? Anatzean dekozu bat eskaintzen. Eta ez dela hotze sendu erabili da. Epa, arratzalde hon. Nik egur bat inigo kaipatu dauen zeharka gauzatxe bosta eta gero akaitzek pixka bat sakonago edo aipatu dauena, da hori apur bat ez dakit nik ondo ulertu dudan, baina kutsu erligiosoa edo kristaua ia sistematikoki ezabatu egokitu beharra tradizioaren transmisio horretan, nik uste dut horretan izan dezakegula arriskua, esaten dena, ez da palanganan ur zikinarekin batera umea bebotatzearena arriskua, ez? Ez dakit ondo ulertu duan, baina hortik hitz egiten dut. Eta nik uste dut hori, albidez, elementu religiosoa, gure kulturan eta tradizioan, bueno, bai, izan du esperientzia inposatzailea, zigortzailea, baina baita gure guraso eta aitoan amonentzako elementu ingarrantzitsua izan dela, eta tradizio askotan elementu garrantzitsu modura dagoela, eta holan sistematikoki egokitze edo gaurkotze kontuetan ez dut uste holan berez eliminatu edo egokitu beharri dagoenik orain gizarte laiko edo akonfesionalean gaudelako, ez da? Bai? Hori esan nahi nuen. Besterik? Bai, nik aldera zuzenean xamarri botako nioke. Azken, ez dakit, garaiotan edo, bueno, susmoa daukat, askotxo hitz egiten dugula, erabileraz, ezagutzaz, eta esot dugun albo batera utzi motivazioa, ez? Hau da, 80-90 hamarkadan edo, txepetxeko oso ondo formulatu zuen motivazioa ezagutza erabilera, eta hirurei pixu bera ematen ziren berak, ez da? Hau da, batak besteak gabe utxe egingo tezuen planteatzen zuen berak hizkuntzaren garapenak, hizkuntzaren norabideak herri gisa. Hau da, iruditzen zait, erabileraz eta ezagutzaz, hori, kezka asko agertu dugu, eta motivazioa aipatzen dudanean kulturaz ari naiz, hau da, gaiarekin erabat lotuta,
Hau da, eskoletan, zoritxarrez, umeek ez dute jasotzen, kultur ezaugarririk, irakaslek ez daukatelako formazio nahikorik, eta ez dute arrazoirik formazio nahikoa izateko. Euskaltegietan, heldu erdaldunak etortzen zaizkigu, eta zoritxarrez, ez diegu emoten eman beharko genieken tamainako Euskal Herriaren inguruko kultur transmisioa. Ez daukagulako formazio honek ez du esan nahi ez diegunik ezer ematen, baizik eta era programatuan ez delako hori planteatu edo geure gaine hartu edo dena delakoa. Unibertsitatean gauza bera gertatzen da, hau da, nori dagokio motivazioa arduratzea, nori dagokio edo zer da hori, hau da, beharrezko da edo gaur argi geratu da, eta eskerrak eman nahiko nizkioke taupari bide batez, halako gai interesgarria, funtseskoa, ezinbestekoa, mahai gainean jartzeagatik eta konpartitzeko aukera emateagatik. Bai, aipatu duzuna, atera den azken liburu honetan hau Garikoiz Goikoetxeak eta aurkezpenean komentatzen zuen, guztiz ados nagoa, ez? Herri hau euskalgintzan edo euskararen aldeko mintza normalizatzeko alegin eta motibapen handiena sortu zen 70ko hamarkadan, frankismo bete-betean, eta 70koan. Eta hortaz bizi gara, baina agortzen ari da. Legalki diskriminatuta dagoen hizkuntza bat ikasteko, sozialki gutxiengo batean dagoena, dena kontra duen hizkuntza batean, nola motibatzen duzu. Gaina oso arraroa den hizkuntza batean. Ezagutzen ez duenarako, hain desberdina denez, oso zaila da. Ulertzen didazue, ikasteko momentuan. Ez da katalana bezain erresa, espainolez dakien baten dako. Hori garbi dago. Ordan, nik uste momentu iritsi dela, euskara taldeak, taupak representatzen dituen euskara taldeak, sortu ziren bere momentuan, aede, aintzindari, eragiteko erabileran. Erabilerarroan eragiteko. Horrek ekarri zuen ondorio gisa euskal teknikariak sortzea udaletxetan, pentsa zazue, ez? Nik uste momentua dela behar bada taupak biltzen dituen taldetan, baita ere motibapena lantzeko ardura hartzea. Inork ez badu egiten, norbaitek egin beharko du. Eta behar bada euskara taldeak dira, nire ustez hala da, ez? Eta nola, hasteko, zure herria euskarari, hizkuntzari kendu zaion guztia, alegia bere kultura, osorik, bere variante guziekin, galdutakoak eta sortzeko direnak ere, kasi marginalak direlako. Galdera da, behar bada, hain zuzen, euskara taldeek, behar dute ardura hori hartu. Eta hasi planteatzen. Ez bakarrik espazioak erabiltzeko, baita ere, lantzea motivapena. Eta motivapena nola lantzea? Ene ustetan eta nire esperientzian, zein jendeak gero ongi hartzen du, divulgatzen zaienean, ezagutzen ez dituen gauzak bere herriari buruz. Orduan da, hor, zure historia, zure kultura, ohiturak, txikitzeko badira ere, errepikatzen ari nez, lehen aipatu dugu, bizirik dagoen kultura etengabe dago hartzen eta uzten. Eta bukatzeko etxeko lanekin gainera lotzen aldugu oso ongi. Badago ohitura bat, harrituta nagola nola Osakidetzak ez duen debekatu. Eta da, urte berria ospatzeko, 12 ale, mahatz ale, irestea momentu batean. Beti abertzen da, nunbait, ito da gizon bat, atzo 12, Osakidetzak ez du zehatzen. Hori zabaldu zen, ohitura hori zabaldu zen Hego Euskal Herrian, Espainiako telebistan bitartez. Hala da. Eta urte hitzak, hitza da, denbora bat da. Eta oraindik gelditzen dira Bizpahiru herri, Euskal Herrian, ospatzen dutela urte berria, berria edaten. Bakaiku, Urdiain, Sakan aldean, eta gero Txaleku imotzen, Nafarroan. Pierre Lafitte zenak
kontatzen du, nola, Baxenafarran etxe guztietan egiten zela. Osea, 12 dangadak urte berria hasten denean, ur berria hartzea. Zeatik hori bakarrik gainera, ohitura hori bakarrik gainera ulertzen da euskaratik. Erronka eta etxeko lanak, ea zenbat talde ausartzen den poliki-poliki antolatzera hori. Mahatsak beharrean, herriko iturri bat hartu, bakarri behar da iturri bat, pitzer bat, 4 berso, urte berrian, mendakargur berria, Bakea eta Osasuna, eta Biba Euskara eta Osasuna futbol taldea. Adibidez. Hori bezain simple da. Lehenengo urtean egonen zarete 5 persona. Bigarrenean 15. 6. De toda la vida. Esto... Ulertzen duzuen, ez? Jarri ditzu, etxeko lanak. Etxeko lana da. Bakarrik ulertzen da ohitura hori lotura urtea urarekin euskaraz. Zerderaz, agua, año, empiezan por A. Déjalo, ez du balio. Bai, zaitik egiten duzu hau? Hau, beti denik egin da. Tala zen, baina baztertu dugu, tartu dugu, oso lanjeruz den ohitura bat. Bueno, Ederto, etxeko lan honekin amaituko ja urrengo azken txampan sartuko area, mila eskera urtzane xamar akaitze... Bai. Eta inigo? Ez bai, Bota. Labur bat, bai? Ez lehen komentatu dauenaren. Bale. Ez dut ulertu? Bai, kristal kutsua... Bai, baina komentatu duzu edo? Ez bai, aia beste inok zeo zer... Bale. Ez badago zer, Norbaitek zerbait esateko du? Bueno, nik gauza asko zango nituzke, batez ere ontsen ikutu dago kultura ondararen transmisioaren barruan... Motzia gota, inigo? Bai, ertz importante bat, eta da, kaso honetan kultur... Euskera teknikariena eta kultur teknikariena eta horre, udalek eta izan duten norabaiteko politika linguistikoak eta kulturalak eta, ni nire garai hartan zinegotzi izan itzalako, ez? Baina, ikusten dut, hortikan ere gauza asko hausnartu behar dut. Noizbait. Besterik gabe. Atarabiko, zabaldubiko. Piskat, bere hildotik, eraldaketa bat. Onja, azken txampandoin bai sartuko are, aipatutakoa, mila esker lauroi, plazerra izan da. Eta, oin transmisioaz da gabitzela, hain justu, Isaura Aparrizek eta Inma Muñoak aurkeztuko dozkue, taupak sortu dauen, ohitura bizi berritzen, bai webgunia eta bai irakaskuntzarako unitate didaktikoa. Beaz, aurrea, eta mila esker zuei.